Bai? Vale. Bueno, ami esker guzti etortzearren, gaurko prentsaurrekoaren helburua da, dakizuenez, osasun itunaren inguruan gure ikuspegi ematea. Aste hau kritikoa da, aste hau da determinantea, ostiralean dago azkenengo bilera, eta aste honetan jakingo da, osasun itunaren bilakaera edo emaitza zein izango den, ez? Eta horri dagokionez, guk eman nahi du gure ikuspegia zehazki, gure ustez, osasun itunean gakoa den gai bati buruz, eta hori da publiko-pribatu harremana. Beraz, gaur honen inguruko argibideak emango ditugu eta zehazki aurkeztuko dizuegu aste honetan bertan egin dugun zuzenketa. Aurkeztu baitugu zuzenketa bat gobernuak osasun mailan mahai gainean jarri duen dokumentuari. Harreman publiko-pribatuaren gainean jarri duen edo egin duen dokumentuari. Vale? Bueno, lehenik eta bain, testu inguru bat aipatu nahi dugu. Harreman publiko-pribatuaz ari garela osasun gintzan, badago testu inguru bat, testu inguru hori kontuan hartu behar da. Testu ingurua da, Europako osasun sistema guztiak izango dutela hurrengo urteetan privatizaziorako arrisku bat. Eta hori, nik uste dut, denok garela kontziente, hortaz, arrazoi desberdinen gaitik. Adibidez, Europa badoalako bere gastua, defensa gastua, 5% igotzera. Barne produktu gordina 5% igotzera. Eta hori ezin daiteke egin, gastu publikoa ez bada murrizten beste eremu batzuetan. Eta dakigunez, osasungintza da zerbitzu publikoen artean garestiena. Eta beraz, osasungintza eta osasungintzan egingo den inbertsio publikoa jomugan egongo da datozen urteetan testu inguru honetan. Badaude beste faktore batzuk. Beste faktore importante bat da demografikoa. Aztertzen bada, Eustatek egiten duen proiekzio demografikoa 2026-ra, hor badago elefante bat gelan. Eta inork ez du aipatu nahi, eta da nola sostengatzen den osasungintza baldintza demografikoietan, biztanleriaren zahartze honen aurrean. Eta hortaz inork ez du hitz egiten, baina hor egongo da tentazio bat, eta da inbertsio publikoa osasungintzan ez igotzea egoera demografikoak eskatzen duen proporzioan, eta ondorioz, sistema dual baterantz bidea egitea. Faktore hori determinante izango da, baita ere demografikoa. Eta egongo da baita ere hirugarren faktore bat, eta da digitalizazioa eta datuen erabilerak irabazi asmoari, sektore pribatuari, eskainiko dizkion aukera berriak hurrengo urteetan osasungintzan. Beraz, uste dugu hemen bidegurutze batean gaudela. Bifurkazio batean egon gaitezkela, etorkizunean orain arte ezagutu duen osasungintza publikoa bermatze aldera. Eta beraz, esaten denean, hemen konpromisoa sistema publikoarekiko bermatua dago, hemen 6% da gehienez ere kontzertazio maila, eta gobernu honen konpromisoa erabatekoa da osasungintza publikoarekin, eta beraz, konfiantza izan behar da, hemen bertako instituzioetan, iruditzen zaigu hori ez dela nahikoa inolaz ere. Hemen planteamendu zehatz, konkretu eta argi bat egin behar dela, etorkizunean osasun sistema publikoa bermatzeko. Eta hori dela hain zuzen ere osasun mailaren erronka nagusiena. Hau ez da gai bat gehiago, hau ez da 24 ponentzia horien artean bat gehiago. Hau da gai gakoa, hau da korapilo nagusia, eta honek zeharkatzen ditu gainontzeko ponentzia guztiak. Hori da, lehenik eta behin esan nahi duguna. Bigarren aklarazio bat. Hemen aipatu izan da fundazio zehatz bat, edo osasungintzan eta hezkuntzan arteko alderaketa eginda, guri referentzia eginez, eta hemen aklarazio bat egin nahi du. Ari gara irabazi asmoaz. Irabazi asmoaz. Ez gabiltza hirugarren sektoreaz hitz egiten. Izan ere, hirugarren sektorea ez dago osasun mailan ordezkatuta. Aipatzen diren fundazio horiek ez daude osasun mailan ordezkatuta. Osasun mailan dago Confebask. Eta Confebaskek ez du hirugarren sektorea ordezkatzen. Confebaskek ordezkatzen du sektore pribatu bat, bilatzen duena, irabazi asmoa osasungintzan. Eta hemen, izan behar gara, serioak eta zorrotzak. Confebaskek ordezkatzen du sektore pribatu bat, daukana interes lukratibo bat osasun gintzan. Hori horrela da. Ez dago hirugarren sektorerik ordezkatuta osasun mailan. Beraz, hori da momentu honetan mahai gainean daukagun eztabaida eta hauekin ari gara eztabaidatzen osasun mailan. Beste beste, Confebaskekin etorkizuneko osasungintza publikoaz eta privatizazioen aukeraz. Datu batzuk emango ditut.
2025ko aurrekontuak aztertzen badira, itun sanitarioa igo da 9,1 aurreko urtetik. Itun sanitariora bideratzen den aurrekontua, diru kopurua, igo da 9,1. Itun soziosanitariora bideratzen dena 9,57. Deribazioetara bideratzen dena 9,4tik 6,5 pasada aurrekontu hauetan, iazkoarekin konparatuz. Beraz, badago tendentzia bat. Badago tendentzia bat sektore pribatura diru publiko gehiago bideratzea. Aurrekontu hauetan, egungo 2025ko aurrekontuetan ikusten da hori. Bi, 6ko erreferentzia, konzertazio maila 6koa dela. Datu hori ez da bat ere zehatza, eta diagnostikoak berak esaten du, hain zuzen ere, hor badagoela datuen dispersio handi bat. Ez baitak igu oso garbi zer den 6 hori. Ote den, osasun sailak daukan konzertazio maila, edo beste zerbait ote den, ze osakidetzak kontratu askoz gehiago dauzka sektore pribatuarekin, eta dauzkan harremanak sektore pribatuarekin askoz haratago doaz. Beraz, 6 hori, erreferentzia hori, konzertazio maila hori, ez da datu zehatz bat diagnostikoak berak esaten duen bezala. Baina gainera, ezin da adierazle bakarra izan. Hemen kontua da nola bermatzen den sektore publikoaren autosufizientzia, nola ixten zaion atea irabazi asmoari, etorkizunean, osasungintza publikoan, eta nola murrizten dugun sektore pribaturekiko dependentzia. Eta horretarako beharko dira beste adierazle batzuk. Izan ere, eta kasu bakarra jarriko dut. Itxaron zerrendekin daukagun arazoa konpontzen bada deribazioen bidez, eta hortan ari gara, aurrekontuetan 2025ko aurrekontuetan ikusten den bezala, aurrekontua igo egin baita 9,4tik 6,5era, orduan ari gara osasungintza pribatua indartzen, osasungintza publikoaren kaltetan. Osasungintza publikoak pribatuarekiko daukan dependentzia areagotzen ari gara, adibidez, deribazioen bidez. Itxaron zerrendak kudeatzeko erabiltzen ari den estrategiaren bidez. Adibide bat jartzea. Beraz, modu asko daude, osasungintza publikoak pribatuarekiko daukan dependentzia hori areagotzeko. Eta hori problematizatu egin behar da, eta serio problematizatu behar da, azterketa zorrotz bat egin behar da, eta planteamendu argi bat egin behar da. Eta adierazle bakar batek ez digu deus esaten zentzu hortan, edo oso gutxi esaten digu. Orduan, hau horrela, guk egin dugu zuzenketa bat. Zuzenketa hori erregistratu genuen igandean, ezarritako denboretan, eta asteazkena baino lehen, asteazkena eguerdiko ordubiak baino lehen, osasun mahaiko eragile bakoitzak adierazi behar dugu gure iritzia dauden zuzenketa ezberdinen inguruan. Eta gainontzeko eragileek beraz, gure zuzenketan inguruan iritzi bat eman beharko dute asteazkena ordubiak baino lehen. Eta esango dizuet, zehazki zer den gure zuzenketak esaten duena. Hemen esan baita EH Bildu planteatzen duena gana publifikatzea eta holako relatoak eraiki dira EH Bilduren posizioaren inguruan. Eta beraz, zuzenketa honekin jartzen dugu mahai gainean zein den gure posizioa, eta salduko dizuet zehazki zein den gure posizioa gai honen inguruan. Helburua, osasun sistema publikoa indartzea, zerbitzua baliabide publiko eta propioen bidez ematea lehenetsiz, eta egiturazko zerbitzuak eta zerbitzu kritikoak berreskuratuz, eraginkortasun, ekitate eta kalitate printzipioen arabera, eta herritarrak erdigunean jarriz. Eta horretarako 5 ekintza lerro planteatzen ditugu. Bat, zerbitzuen prestazioaren inventarioa egitea, zerbitzuen prestazioaren inventarioa egitea, herri kontuen euskal epaitegiaren lankidetzarekin. Bi, zerbitzuak emateko sektore pribatuarekin egiten den kontratu bakoitza ebaluatzea, honako hauen bidez, kostu konparatiboen azterketa, osasun emaitzetan duen eragina, ekitatean eta irisgarritasunean duen eragina, lan baldintzak parekatze aldera osakidetzan dauden lan baldintzekin, asistentziaren kalitatearen adierazleak eta sektore publikoen nahita ez bete beharreko planak. 3. Administrazioak, elkargo profesionalek, langileen ordezkariek eta erabiltzaileen ordezkariek osatutako esparru bat sortzea zerbitzuak kanpora ateratzeko unean uneko egoerak, behar bezala justifikatuak, aztertuak daudela ziurtatzeko, kanporatze horiek ezin dute edozein kasutan osasun sistema publikoa ahultzea ekarri.
Lau, osasun zerbitzuak eta zerbitzu osagarriak integratzeko plan bat egitea, sektore publikoak zuzenean hornitu behar dituenak, dagokion kronogramarekin, zerbitzu horiek pixkanaka publifikatzeko. Eta 5, planifikatzeko, antolatzeko eta kontratatzeko gaitasun publikoa indartzea. Hau da, egin dugun planteamentua, eta planteatu ditu gainera, adierazle batzuk, berriak, argi, ebaluatu alizateko, hemendik aurrerakoan, harreman publiko-pribatu hori nola ematen den. Hau da, gure planteamentu zehatza osasun mailan jarri duguna. Bukatzeko, osasun mailaren dinamikarekin edo azken astetako dinamikarekin. Hemen esan da, behin eta berriz, badagoela adostasuna 24 ponentzietatik 22-tan. Eta hori gezurra da, nik neuk hori esan nuen duela 2 aste irrati elkarrizketa batean. Izan ere, gobernuak hori esaten zuen bitartean, 24 ponentzia horiek eztabaidagai zeuden osasun mailan eta zuzenketa fasean geunden. Eta beraz, esan nahi duguna da, halako prozesu bati, lankidetzazko prozesu bati, errespetua zor zaiola. Errespetua zor zaio. Hemen jende asko egin du lan asko. Eta jende horrek behar du gobernuaren partetik errespetu bat. Zor zaio jendeari errespetu bat. Konfiantzak ez dira horrela eraikitzen. Baldik eta gobernua, osasun maila lanean ari den bitartean, eztabaidan ari den bitartean, zuzenketak aurkezten ari den bitartean, ari bada esaten, adostasuna ja badagoela, orduan zer ari gara egiten. Hemen kontua da gobernuak egin duela plan komunikatibo bat, bere plan komunikatiboaren baitan sartzen zen ikasturteo bukatzea osasun itun batekin, eta beraz, iritsi behar zen, ekainaren 27 iragarriz, ituna egon bazegoela. Baina horretarako egin du instrumentalizatu lankidetzazko prozesu bat. Eta atera da publikoki, behin eta berriz esatera, adostasuna egon bazegoela, noiz eta gai horiek eztabaida gai zeudenean mailan. Eta hori ez da bat ere serioa. Eta hori da, halako prozesu importante bat, instrumentalizatzea gobernuaren behar politikoi begira. Eta uste du hau larria dela. Eta salatu egin nahi du beste behin. Gaur oraindik ere, ez dauzkagu 24 ponentzia definitibo horiek eskutan. Zuzenketak egin dira, zuzenketa horiek bozkatu dira, ondorioz batzuk integratu dira ponentzietan, eta jaso behar ditugu oraindik ere, ponentzia definitiboak. Baina oraindik ez dauzkagu. Ostiralean bozkatu behar diren ponentziak oraindik ere ez dauzkagu, beraz nola esan daiteke adostasuna dagoela 22 ponentzietan, oraindik ere espaldin badauzkagu ponentzia definitiboak. Honek adierazten duena da, gobernuaren behar politikoa adierazteko ituna egon badagoela, baina erreparatu gabe benetan edukiari. Hau da, hemen nahi izan da zelofana jarri eta lazoa jarri itun bati edukietan zentratu gabe eztabaida. Eta hau, larria iruditzen zaigu. Bukatzeko, guk zuzenketa bat egin dugu gai gakoaren inguruan. Publiko-pribatu gakoaren inguruan. Uste du hemen dagoela lurzoru komuna. Lurzoru komuna itun bat egin ahal izateko aste honetan. Eta uste du badagoela mandatu herritar bat aurreko hauteskundetatik datorrena. Uste dut herritarrek argi hitz egin zutela osasungintza publikoa blindatzearen alde. Hau izan zen gai izarra hauteskunde kanpainan. Eta konpromiso hartu genuen alderdi guztiok osasungintza publikoarekin. Hau da momentua konpromiso horiek papera batean jartzeko argi eta garbi. Eta uste dugu egiten dugun zuzenketak baimentzen duela hori. Ahalbidetzen duela lurzoru komun bat non argi eta garbi jartzen den gure konpromisoa osasungintza publikoaren alde eta argi eta garbi zehazten den zein den hemendik aurrera sektore pribatuarekin izango dugun harremana. Beraz, egin dugu ahalegin bat. Eta espero duguna orain da gobernuaren partetik mugimendu bat. Baina pelota beraien teiatuan dago.